ospatu ahal izateko. Erruki jauna. Egin dezagun otoituz. Jaiko jauna, zuri beti errukitzea eta barkatzea dagokizu. Mundu hontatik zugana deitu duzun Antonio zure sarbitzariarentzat otoitz egiten dizugu. Zugan itxaron eta sinistu duen ezkero eramazu zure etxera eta emaiozu betiko zoriona. Zure seme Jesu Kristo gure jaunaren bitartez, zurekin eta Espiritu Santuarekin, Jainko eta errege bizi baita, gizaldi eta gizaldietan. Amen. Horren diguzutik, horren horreta esan zuen, hailan ziabat iranen egizan, hain buru batean jarriak balen. Ordinezko ezen ez betutea eta behiako ezadeiakari. Unarekin ere jabatzarria bizi dela, eta azkenean, zurtituko dela lurraren gainean. Nire lagoa galdu zuen, arabirik gabe ikusiko dut jaikoa. Nire honek ikusiko dut eta ez beste. Jaunak esan. Aita zuzena, munduak ez zaitu ezagutu, baina nik ezagutu zaitut eta hauek ere ezagutu dute, zuk biari nauzula. Agertu diet nik zure izena, baita agertuko ere, zuk niri didazuri maitasuna haiengan izan dadin, eta ni ere haiekin egon nari. Jaunak, esanak, bere irakaspenetan, esan genezake, dimensio bikontz batean hitz egiten digula. Bata, mundu hontako gure eguneroko bizitzarako balio diguna. Mundu hontan gauden bitartean, mundu hontako bizitzarako mesedegarri zaizkigun erakutsiak irakaspenak. Hain zuzen ere, elkarna
denak senide bezala ikustea, barkazioaren garrantzia, adiskidetzea, gauza guzti horiek esan genezake Jesusek erakutsi dizkigunak gure eguneroko bizitzarako balio digute. Eta ez da preciso, halako Frederik eduki behar hori ere ohartzeko mesedegarria dela pertsonarentzako. Baina Jesusen irakaspenetan badago beste dimentsio bat ere bai. Beste honekin oso lotua, baina bereiztu dezakeguna. Eta da dimentsio sobrenaturala. Jesusek hitz egiten digu betiereko biziaz, Jesusek hitz egiten digu jainkoaz, Jesusek hitz egiten digu graziaz, azken finean Jesusek dimentsio bikoitz horretan hitz egiten digu. Eta biak ditugu beharrezkoak, gu gizakiok halakoak geralako. Ez gera bakarrik materia edo ez gera bakarrik espiritua, bi gauzak ditugu. Eta Jesusek gure osotasunerako, gure izaerarako hitz egiten digu mesede egin nahi ez. Eta betiereko bizia aipatzen digunean Jesusek batez ere gauz bat transmititu nahi digu, ulertarazi nahi digu. Eta da, konfidantza. Jagoikoa erronkitsua dela, jagoikoak maite gaituela, jagoikoak zoriontasuna bakea eman nahi dugula. Hoxe da, Jesusek batez ere guri sentiarazi nahi diguna. Ez ikararik, ez iturrik, ez alakorik, baizik eta konfidantza. Hoxe da, Jesusek guk eukitzea nahi diguna. Horregatik, heriotza beti momentu gogorra da, separazio delako. Baina nahi du Jesusek ez dezagula itxaropena galdu. Jagoiko on batek egina gara da, haren eskuetara goazela, eta jagoiko hori ona eta erronkitsua dela. Gaurkoan, Antonio esperitzea tokatu zaigu esperantza horrekin. Garizuma erdi-erdian, eta beti garizuma alako bilbidea da beti Paskoa helburu duena. Gure bizitzak, bezala, gure bizitza alako ibilbide bat da. Erromesaldi bat bezala, bere helmuga heriotzean daukena. Baina ez da hor bukatzen, baizik eta gero jangoikoaren gara goazela sinisten dugu. Eta gaur Antonio esperitzena elkartu bera, batez ere konfiantza horrekin. Jangoikoak maite gaituela, jangoikoak ulertzen gaituela, jangoikoak salvazioa eman nahi digula. Eta hoxera eskatzen dioguna Antonio gure senidearentzat. Berak, hemen zenbatatiz ezkileak hori izan ditu. Hemen pentsatu behar dugu, ezkileak, kanpaiak, izugarrizko garantzia daukatera gure erlijioan. Hain zuzen ere beti, ezkileak gogorazten baitigu, goitik datorren deia. Gogorazten digu, jainkoak deitzen digula, jainkoak eginak gera da. Nola baitere, goitik datorren hori, baita ere entzuteko borondate hori horregatik. Kristautasunean ezkileak kasik izatu dira halako pertsonalitate berezia eman izan diotenak. Eta oso bereziki, herrietan halako ezkil jotze ezberdinak bakoitzak bere esan nahi dutenak oso gauza ederra eta horregatik zerbitzu ederra bai herriarentzako, bai elizarentzako ere. Eta eskatzen diogu gaur honetan jangoiko onari, gure hartzai onari. Antonio gure senideari atseden hori eman dezaiola, indarra eman dezaiola bere etxekoei eta hartu dezala goiko zeruatan. Antonio kandik gure alde egin dezan. Dezagun hilaren alde, Kristo bitarteko hartuz, gure odoltzak asko dezake, harenarekin elkartuz. Ila
Antonio zure sarbitzariaren salbapenerako eskaintzen dizugu opari hau, eta haustez eskatzen zure semea salbatzaile aitortu duenak epaile errukitsu harki dezala Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Amen. Jauna zuekin. Jangoiko guztidun beti ereko horri, Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Bera guztien alde hilda, gu guztiok betirako hilez gaitezen. Gehiago oraindik bere bizia eman du, gu guztiok betiko zuretzat bizi gaitezen. Horregatik, aingeru taldeekin batean goresten zaitugu, pozez beterik kantatzen dugula. Santo, Santo, Santua, Santu erizkizu bada ogitako hauek zure espiritua isuriz, Jesu Kristo gure jaunaren gorputz eta odol guretzat egin daitezen. Berak, saldu zutenean eta bere gogoz gurutzera zihoala ogia hartu, eta eskerrak emanez, bere ikaslei eman zien esanez. Hartza zuen, eta jan guztiok hortatik, hau nire gorputza data zuentzat emango dena. Ondoan berdin kariz harturik, berriz ere eskerrak emanez, bere ikaslei eman zien esanez. Hartza zuen eta edan guztiok hortatik, hau nire odolaren kariza data, itun berri eta betikoaren odola, zuentzat eta askorentzat bekatuak barkatzeko isuriko dena. Egizue hau nire goegarri. Hau da sinizmenaren misterioa. Jauna mundu guztian zabaturik dagoen zure egizan. Eramazu maitasun osolar Frantzisko gure eta santuarekin. Frantzisko gure hartzaiarekin eta gizon guztiekin batean. Gogoan izan jauna bizteko itxaropenean, joan diren gure eskubiak, Antonio eta gure hildako guztiak. Alitzazu, eta zeure aurpegiaren argitu. Beti, betiko, Angoikoaren Mama Maria Eduardoarekin, haren sena
San Martín, Berruko zaindariarekin, San Roque, Santiago, eta bizar guztietan zure eskide izan zure santuekin. Haikin batean gabe zaitzagun, Jesu Kristo, zure semearen bitartez. Honekin artez, honekin eta honengan, zuri gaita jangoiko algoztidun horri, Espiritu Santua